Ez naiz komplikatuko, ez diot aurkezpen handirik egingo. Herriz herritik dabilen EH Bilduko furgonetetan ikusi dugu, gure lehendakaria, Maialen Iriarte. Arratsaldeon Laudio, plazerra handia da. Duela 4 urte kazetari feliz izatetik Euskal Herria Bildura urratsa eman nuenean, beste gauza askoren artean Euskal Herria Bilduko balore asko oso garrantzitsutzat jotzen nituelako eman nuen urratsa noski. Eta bat zen, behin eta berriz entzuten nielako Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonei herritarrentzat, baina herritarrekin egiten zutela lana. Eta nik nire buruari erronka hori jarri nion, herritarrentzat, baina herritarrekin egitea, eta herritarrei begira, eta herritarren kezkak entzunda, eta herritarrei kontatuz legebiltzarrean egiten genuena. Eta horregatik, 4 urte hauetan ibili naiz herriz herri. Eta uste dut, 4 urte hauetan gehien errepikatu dudan, edo gehien errepikatu ditudan herrien rankinean Laudio lehenengo edo dagoela. Askotan etorri naiz, badakizue, hauteskunde municipaletan, hauteskunde orokorretan etorri naiz hitzaldiak ematea, eta uste dut, bai, rankin horretan goi-goian dagoela Laudio, eta niretzat plazer handia da gaur berriro ere zuekin egotea. Plazer handia izan da Natxorekin egotea, baina benetan diozuet plazer handia dela Pablorekin egotea. Pablo niretzat Euskal Herria Bildura etorri aurretik ere izan dalako Euskal politikagintzaren erreferente handi bat, eta miresmen handia dio dalako, eta gaur hemen egotea asko eskertzen dut benetan musu bat, eman ezin dizudan musu bat, baina gustura emango nizukena. Eta animo Laudio, irabaztera goaz. Irabazi dugu askotan Laudion, orain berriro ere irabaztera goaz. Eta egitera goaz, orain pandemian, herri honetako Euskal Herria Bilduko taldeak egin duzuen lanaren ildotik hainbat lan. Badakidalako aritu zaraitela familiak babesteko, haurrak babesteko, jendearen beharrak babesteko lanean eta plan ezberdinak jarri dituzuela mahai gainean. Pandemia bizi genuen bitartean, pandemiaren okerrena bizi genuen bitartean jendea laguntzeko. Horretarako etorri bai gara gu politikara, jendeari bizitza errazteko, geure ingurukoei, geure buruari beste eredu bat posible dela esateko. Horretarako gaudelako. Beraz txalo bero bat egin dezuen lan horregatik, talde berriak egin duen lanagatik, eta orain irabaztera goaz. Eta kito.